Eta gaur, dakizuenez, maiatzaren 14 hontan, 6 hilabete, bete dira Guardia Zibila gure herrian indarrez, sartu eta Jokin, Oian, Iñaki, Jonander, Ainara, Aratz eta Edurne eraman zituztenetik. Adur eta ditzen bila ere joan ziren. Hauek hurrengo egunetan entzutegi nazionalean aurkeztu ziren. Eta bitartean, Naia eta Aitor, hauek ere seinalatuak mehatxuaren pisua jaso zuten. Gaur, azaroaren 14 hartatik 6 hilabete igaro diren hontan, Joki, Adur eta Oianek preso jarraitzen dute. Eta beraiekin batera, beste 5 auziperatu zentzuri gabeko epaiketa baten zain daude. Beste 2 adin txikikoek etorkizun zalantzagarria dute aurre. 6 hilabeteko zigorra beraien lagun, familia, eta ikastengatik 500 kilometrotara eta euren herritik ere han daude. Urte erdi, erregimen anker batenpean, FIES bezala izenpetuak, komunikazioa kontrolatua, dispersatuak, modu aldaketak denbora gutxian, euren artean banatuak, bisitetan trabak, senide eta bikotei, bisitak debekatu ere egin dituzte. Gogorazi nahi dugu urte erdi hontan ere operazioetarako dena ondo prestatu zutela. Muntai poliziala, operazio politikoa eta gezur zein informazioaren manipulazioa. Asteak zeramatzan prest eta egun ere oso aktibo jarraitzen du. Errealitate faltsu bat saldu nahian jarraitzen dute, baina konturik sinesgaitzenak sortzen ere. Gerora ere sinesgaitzagoa den alegia bat aurkezteko. Baina gaur egun alegi horrek 3 gazte espetxean mantentzeko eta zentzugabeko prozesu judizial bat martxan jartzeko balio du. 6 hilabete hauetan zehar, 11 izan dira Muntai honi aurre egiteko antolatutako mobilizazioak, herri ekimenak eta ekintza. Milaka pertsonek eta eragile askok parte hartu dugu hauetan. Aurrekaririk gabeko mobilizazio jarraikor bat sortuz. Izugarrizko elkartasuna eta aldarrikapen olatua sortu da. Oharkabean geratu ez dena eta zentzugabekeria honen sortzaile eta gauzatzaileak asko gaitu dituena. Hori dela eta Guardia Zibilak identifikazio errepresiboarekin, kontrol gehiagorekin eta zaintza jarraikor batekin erantzun dio gure olatuari. Honekin batera, gobernu zibilak ere sustatutako milaka eurotako isun olatu batekin ere erantzun du. Baina hau guzti hau gu isilierazteko saiakera alfer bat izan da. Adierazpen askatasuna, mobilizazioak eta elkartasun keinuak ertzatzeko saiakera. Hori lortu ordez, estamendu hauek garatzen duten naturaltasuna eta kontrol papera agerian jartzea besterik ez dute lortu. Eta honen ondorioz, egoera honetaz eta berau inposatzen digutenez askatzeko beharra ikusarazti dute. Honen guztiaren aurrean, gurean berresten gara. Ez ditugu besoa jaitsiko. Guztion artean Muntai honekin amaituko dugu. Jokin, Adur eta Oian gurekin eta auziperatu guztiak libre izan arte ez gara geldituko. Halaber, ozen eta argi esan nahi dugu. Ez garela inozoa, badakigula bai, hainbeste gezurren atzean, Muntai polizio politiko, juridiko eta mediatiko honen atzean zer dagoen. Zenbait interes badaude, mendeku gogoa eta onartuko ez ditugun helburu politikoa. Hain zuzen, herri bezala zatitu nahi izan gaituzte, on eta gaiztoen artean, guna hasteko eta mespidati egoteko. Zigortu nahi gaituzte, Altsasu zigortu nahi dute, Sakana zigortu nahi dute, Nafarroa zigortu nahi dute eta Euskal Herria ere. Ibilbide aktibo eta inkonformista batengatik. Kriminalizatu nahi gaituzte, Altsasu osoa kriminalizatu nahi dute, Altsasuko gazteria. Euren ekintza eta operazio guztia justifikatzeko, zeinen bidez zilegi diren aldarrikapenak isildu nahi dituzten. Beraientzako deserosoak direlarik. Eta helburu zatitzaile hauen aurrean, zigorra eta kriminalizazioa. Guk honen aurrean zera esaten dugu.
Gaur, hemen, herri bezala erantzun dugu berriz ere. Muntai honen aurrean eta honek eskutatzen duen zentzugabekeriaren aurrean elkartuta. Ez gara erratuko, inoiz baino irmoago mobilizatu, salatu eta erantzungo dugu. Gure herria defendatzen jarraituko dugu, gure gazteria defendatzen, inposizioen eta injustizien aurrean inkonformistak izateko gure eskubide eta beharra defendatzen, aldarrikatzaile, aktibo eta borrokalari. Ez dugu zuen gezurrik irentsiko, eta bai, lanean eta borrokan jarraituko dugu, gure jendearen askatasunaren alde. Jokin, Oian eta Durren askatasuna lortu arte borrokan. Auziperatu guztien askatasuna lortu arte borrokan. Eskerrik asko berriz ere, hemen egotagatik eta animo. Lortuko dugu, Muntai polizialik ez, utzi altsasu pakean, Jokin, Adur eta Oian askatu altsasukoak aske.